Eta batzutan, xarma badekonez, zabaltzen dut zegula askotan atie. Eta gero geratzen gara pixkat hor elkarri begire. Bai, eta egixe da asko kostau jatela giltza hori berreskuratzie. Ez da errezan norbaiti emotien norbere bizitzako edo bihotzeko giltza, eta batzutan jakin behar da kentzen baita ere. Nik uste dut badala momentu bat, ez dakit, suposatzen dut askori pasauko jakula bizitzan eksponitzen garela zeo seriez, eta vulnerabilizatzen zarela tope. Eta zentzu hortan eskaini notzen nik dana momentu baten, ez, nire deabroari, ze batzutan deabroa norbera beba da, Zeren truke? Indarran truke eta norbere fokoa berreskuratzearen truke baita ere. Esango nuke garesti ateratzen jakula danoi, norbere deabroakin ibiltzea zeo zertan. Batzutan saldu behar zara, ez dakit, gehiegi edo, gero balizeteko kontrolatu zerreman nahi dozun eta zerrez. Bidegurutzeren baten, ez dakit, ez sekula pentsa, baina suposatzen dut deabroarekin topatzen garen aldi danak diela bidegurutze bat, ez? Aukeratu behar dalako nun baitera joan edo ez. Kanta bat niretzat da erantzun bat momentu bati. Nik uste batzutan idazten diela kantu batzuk norberetik eta jendeak topatzen da bezala islak beraien bizitzetan justo horrenak. Eta uste dut deabruak gertutik sentidu da bezen jentiek arteari ikusten dutzala beste zeo zer, akaso deabrurik ezagutu ez da benak ez dutzen nahi ikusten, ez? Bai, nik uste musika bera, paradisua dela niretzako. Egitea eta gero interpretatzea be bai. Nik uste entzuten dozunien musika zure barruan hasten dela mundua eraldatzen. Eta nik uste azalarekin musika asko entzuten dela. Esan duten moduen lehen kantak diela niretzako erantzunak eta momentu hortan dekosun arima guzti horik eratzen da hor kantu hortan, ez? Eta gero ezberdin zauz beste kantu bat idazten duzun momentuen, orduen beti da dana momentu hortan. Niretzako disko bat beraia bidaia bat da, orduen bideguarutze pilo bat egongo die disko baten barruen. Niretzako da hasi puntu baten, ez, eta ez dakizu oso ondo nora eramango zaitun, baina badakizu bazoa zela. Eta gero ja behin helduta ikusi aldozu ibilbide guztia. Egoen burruka da, musika industria bera, eta nahiko komplikatu da, nik uste danok ibiltzen garela inguruko bidei begira, baina puntu oso ilunetara heltzen zara. Olako momentuetan da egia da, nik uste garrantzitsua dela saiakera hori eitie, konparatzen ez ibiltzeana, ez? Inspiratzen bai, eta ikasten de bai, baina bakoitzak egin behar dau bere bidea. Ez da arriskutsua izan, bizitzen dodan bidea. Tentazio batzuk izan ditut sare sozialetan adibidez sortzen dan enbidia rollo horrekin, akaso amildegi hori ikusi dut, ez? Ikusi neban aspaldi, eta erabakin emanen abela nahi jarraitu hori horrela ikusten, ez? Igual akaso hori da tentazio tik urbilen aukidodan zeo zer. Nire infernoa, nahiko beldurtianaz eriotzarekin, eta maite ditudanak galtzeakin. Uste dut baita ere terapia pixkatekin barko nukela eriotzaren inguruan. Deabroa nahiko sigilosoa da. Orduen nik uste ez garela, ez dau traba gehiagirik egiten isiltasunean, aber batzutan bai, baina nik uste horregatik sartzen dela ainerrez, ez? Sigilosoa dalako. Egia esan nik uste konversazio oso zintzoak auki aldiela deabro batekin, eta horrek beldurtzen gaituela igual.